Bueno, zuek, zertaz etorri zate mozorrotuta? Ba, da motera edo horrelako zerbait. Punk edo lako zerbait. Eta nubok zate? Donostiakoak. Eta karnabala guztaz ezkizue? Bila bat, oso koloritxuak dira. Eta donostine bai, karnabalak izan da, nolatan zaudete Tolosan? Tolosakoak alaiagoak. Asko zobeak. Ambientea, eh? Bai. Eta bueno, gaur etorri zate, bilar ere etorri behar dezue? Bai, hori genuen pentsatuta. Eta bilar zen mozorro tokatzen da? Berdina, berdina. Ba, berdina, aurten ekonomiko, ez? Bueno, eta zuzena, gustatzen zaizkizue? Bueno, horro. Bai, batzu pixka eta agresu badira, baina, bai. Zertaz etorri zarete mozorrotuta gaurkoan? Ba, eskozez, ez? Eta kuadriarekin edo? Da, jauek. Eta nola sortu zen ideia? Gehien gustatu zitzaizuen? Ez, junginan Tolosako, ez, jaiakea eta han batzuk zeuden da, probatu benun da hau zen, hoben agatzen zitzeguna. Tolosakok zehazte? Ez. Astatxukok. Karnabala gustatzen zaizkizue. Bai. Eta zezena gustatzen zaizkizue. Bai, baina ez da teatzeko. Beldur pixka temateue. Bai. Bueno, billar ere hemen egongo zeate? Bai. Eta ze mozorro tokatzen da? Iguala. Zarrete mozorrotuta? Ba, bueno, mekanikok. Eta ideia, mozorraren ideia nondik sortu zen? Ba, gure aita ba, mekanikok dira eta orduan ba, erabaki genuen ba, mekanikok zutia. Eta Tolosakok zeate? Ez, Donostikoak. Donostikoak. Eta Donostian karnabalak izan da, zei jezue Tolosan? Ba, bueno. Ben giro beha dago. Giro begoa dago. Atzo Donostitik atea ginen eta gaur, ba, bueno, Tolosa pixkat. Hemen disfrutatzea eta ondo, gustora. Bihar ere hemen egongo zeate? Bihar deskantzatu, bai. Bihar deskantzatu? Bai, bihar deskantzatzea, zeren ja biegun segidan ja nahikoa da, nahikoa da. Eta bueno, lehenengo urtea da Tolosa etortzea zeatela karnabaletan, o ja egon da zineten? Eba, nik ja urte bastante gara matzatzen dutzen.